Jakina da birusek mutatu egiten dutela, eta hor dago gainera, haiei aurre egiteko zailtasunetako bat. Esate baterako gripearen birusak erraz eta azkar mutatzen du, eta urtero egin behar izaten den txertoa, aldatu egin behar izaten dute ezaugarriak aldatu direlako. COVID-19 eragin duen koronavirusari ere jarraipena egiten ari dira ikusteko nola eta zenbateraino ari den mutatzen. Gripearenaren alboan, gutxi mutatzen dute koronavirusek, baina beste birus batzue baino gehiago. RNA birus bat izanik, DNA birusek baino gehiago mutatzen dutelako. Asko mutatzeak esan bezala ekartzen du hori, gutxiago ezagutzea edo aldakortasuna handiago eta beraz ez ezagutza handiagoa izatea. Baina 230 lagin edo badauzkate dagoeneko 40 herrialdetakoak eta ikusi dute ez dela gehiegin mutatzen ari, ez da asko aldatzen ari. Alde horretatik, beraz, beste koronavirusaren maila berean edo egongo litzateke. Hala ere ez da pentsatu behar mutatzeak beti kaltea dakarrela. Batzuetan mutazioek ekartzen dute, adibidez, daukan gaiztakeria edo sintoma larriak sortzeko ahalmena moteltzea. Ikusiko dugun zertara jotzen duen.